Arratsaldeon. San Jose Maria Virginaren senarra ospatzen dugu gaur. Jesusen hezkuntzan Mariarekin batera arduradun izan zena. Elizaren zaindaria da bera, jaunaren familiaren zaindaria. Apaltasun eredu gertatzen zaigu eta laguntzaile fin gure Elizaren bizitzan. Jaunaren borondatea onartzen laguntzen diguna. Ospa dezagun bihotzez gure herrietan hain maitea den jai hau. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean.
Jesukristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedi zuekin. Zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, Eukaristi honetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna, Cristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Jainko algustiduna, gizadiaren salbamenerako lehen misterioak, Jose Santuaren ardura leialaren menpean jarri zenituen. Egizu haren otoitzari esker, Elizak ere zaindu ditzala beti eta eraman bere betera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitarte, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del segundo libro de Samuel. En aquellos días vino esta palabra del Señor a Natán: Ve y habla a mi siervo David. Así dice el Señor: cuando se cumplan tus días y reposes con tus padres, yo suscitaré descendencia tuya después de ti.
Al que salga de tus entrañas le afirmaré su reino. Será él quien construya una casa a mi nombre y yo consolidaré el trono de su realeza para siempre. Yo seré para él un padre y él será para mí un hijo. Tu casa y tu reino se mantendrán siempre firmes ante mí. Tu trono durará para siempre. Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure leialtasuna adieraziko dut gizaldiz gizaldi. Esan abaituzu, maitasuna betiko dut eraiki. Zure leialtasuna zeruan sendo erazi. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Elkargo egin dut nere hautatuarekin, David nere morroiari nion zinegin. Betiko sendotuko du zure hasia, menderen menderaikiko zure aulkia. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako gutunetik. Zenideok. Beren oinartekotza mundua izango zutela agindu zien Jainkoa Abrahami eta ondorengoei. Agintzari hau, ordea, ez zegokion legea betetzeari, sinesmenak duen salbamena indarrari baizik. Beraz, agintzaria doain utza izanik fedeari dagokio. Horrela, Abrahamek ondorengo guztientzat balio du, legearen arabera ondorengo direnentzat ez ezin baita, ez ezik. Baita Abrahame sinismenaren arabera direnentzat ere. Bera aita dugu guztiok, liburu santuak dioen bezala. Herri askoren aita egin zaitut. Abraham aita dugu, beraz, Jainkoaren aurrean ark sinitzie egin bai zuen, hildakoak biziarazten eta izaterik ez dutenak izatera deitzen dituen Jainkoagan, barkatu. Abrahamek sinetsi egin zuen, inolako itxarobiderik ez zegoenean itxaropenari eutxiz. Horrela, herri askoren aita egintzen, Jainkoak esan zionaren arabera. Horren beste izango dira zure ondorengoak. Horrexegatik, hain zuzen, zintzotzat hartu zuen Jainkoak. Jaunak esana. Eskerra zuri jauna. Jesucristo beti zugoresten ari direna.
zuekin. Jesucristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Jacob engendró a José, el esposo de María, de la cual nació Jesús, llamado Cristo. La generación de Jesucristo fue de esta manera. María, su madre, estaba desposada con José, y antes de vivir juntos resultó que ella esperaba un hijo por obra del Espíritu Santo. José, su esposo, como era justo y no quería difamarla, decidió repudiarla en privado. Pero apenas había tomado esta resolución, se le apareció en sueños un ángel del Señor que le dijo: José, hijo de David, no temas acoger a María, tu madre, porque la criatura que hay en ella viene del Espíritu Santo. Dará a luz un hijo, y tú le pondrás por nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Cuando José se despertó, hizo lo que le había mandado el ángel del Señor. Auna que sana, San Jose eguna dugu gaurko honetan, aita guztien patroia edo zaindaria ere badugu. Beraz, danok dugu zerbait ospatzeko, danok bait dugu aita bat. Badakit gaur egun ez da hola modan festa hau eta ez da hola modan gizona ere. Eta gaur ospakizun hau ospatzea askotan hola jartzen gaitu. Ze ospatu behar dugu gaur? Baino hori gure arazoak dira. Gizarte honen arazoak, edo gizarte honen arazoak ez, lehen munduko arazo bat. Baino badakigu gure jangoikoak beti argia ematen digula, eta gure jangoikoak behin berriz ere, barkatu, bai gizonarekin, bai emaztearekin kontatzen duela. Eta gaurko honetan Joseren figura dugu, protagonista nagusia. Protagonista nagusia, baino beste era batera. Askotan, pelikula bat ikusten degunean, protagonista nagusia askotan ertetzen da. Gaurko protagonista nagusia hitz batzuk luzatzen ditu, isiltzen da, hiltzen da, eta ez dakigu besterik. Ez dakigu zergatik isiltzen dan, ez dakigu zergatik hiltzen dan. Baina hori da bere handitasuna. Isiltasun horretan gauz handi bat egin zuen. Jainkoaren semea berea hartzea. Jesus bere semea bezala hartzea. Hezitu zuen Mariarekin batea, eta segurazki ofizio bat ere erakutsi ziola. Eta ez dakigu besterik, Eta ez jakintasun horreke guri erakusten digu edo bideratzen digu bide batera. Gu ere naiz eta Jesusen odolekoak ez izan, Jesus Jose bezala hartu beharra daukagula geure bizitzan. Inungo bildurri gabe, inungo arazorik gabe. Doai handi bat hartu dugu geure bizitzan, bataioaren doaia.
Eta horrek esan nahi digu, jainkoak guretzako gutako bakoitzarentzako bidali duela Jesus. Eta hori, eskerrak emateko modukoa da. Gaur, gure jangoikoari grazi hori eskatzen diegula. Geure bizitzan hartu dezagula bildurri gabe Jesus. Hartu dezagula bihotzez Jesus. Eta hartu dezagula betirako Jesus. El silencio de José es conmovedor. No sabemos, poca historia sabemos de José. No sabemos cuándo murió, no sabemos qué es lo que dijo, cómo educó a José, no sabemos cómo se relacionó tampoco con María, pero nos enseña una cosa, que acogió al Hijo de Dios de la misma manera que nosotros, todos los creyentes, todas las personas de fe, debemos de acoger. Porque muchas veces pensamos que Jesús está en la gloria de su Padre y allí está. Y no decimos mentira, pero no es cierto. Jesús está allí, pero quiere que que nosotros le acojamos también en nuestra vida, en nuestro interior. Y eso es lo que nos enseña José, que sin entender muchas cosas y fiándose de aquella voz que Dios Padre le dijo, acogió al Hijo de Dios. Nosotros no hemos escuchado ninguna voz y lo único que hemos recibido es un don muy preciado, que es el don del bautismo, que nos hace miembros de una familia, de la familia de Dios. Y eso nos hace que nosotros también seamos portadores del Hijo de Dios. Ahora vamos a comulgar y el sagrario se queda aquí, en donde acoge todo el cuerpo de Cristo, pero los sagrarios vivos sois vosotros, que lleváis a Cristo comulgado dentro de vosotros, anunciad la palabra al mundo entero. Por lo tanto, cuando salgáis de aquí, ya no sois vosotros. San Pablo, ya no soy yo quien habita en mí, es Él quien habita en mí. Por lo tanto, la luz que irradiamos después de la comunión y fuera de estas puertas, tiene que ser luz de Cristo. Tenemos que apagar nuestra luz para que Él resplandezca en esta humanidad tan necesitada de su amor, de su paz y de su misericordia. Pues hoy le pedimos que nos vayamos nosotros apagando, en el buen sentido de la palabra, para que Él irradie en nuestra vida y de esa luz se puedan iluminar muchos seres humanos, muchas personas y muchos familiares que tenemos a nuestro alrededor. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuntara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten
beren bizitzaldian lurraren gatz eta argi izan ziren santu guztien laguntzarekin, zuzen dezaizkiegun geure otoitzak jaunari. Gizon egindako bere hitza San Joseren ardurapean jarri zuen jaunak, lagun diezaiela Elizaren hartzainei, berauen esku utzi bai ditu graziaren sakramentuak eta salbamenaren doainak. Egigun otoitz. Por los padres de familia, para que con el apoyo de Dios sean ejemplo de fe y santidad para sus hijos. Roguemos al Señor. Heriotzean, Jesus eta Maria ondoan izan zituen San Josek, lagun diezaigula guri ere heriotzako orduan. Bere semea gure ondoan jarriz. Egigun otoitz. Por las familias que sufren la falta de trabajo o la desunión, para que encuentren la ayuda y paz que necesitan. Roguemos al Señor. Andre Mariaren senar Jose Santua gogoan dugula eskatzen dizugu, bera bitarteko dugula iritsi ditzagula geure ahultasunean eskatzera ere ausartzen ez garen guztia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jauna, Jose Santua Maria Virginia Gandhi jaiotako zeure seme bakarraren zerbitzari leial izan zen bezala, egizu guk ere bihotz garbiz zerbitza zaitzagula zeure aldarean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zoekin, gora bihotzak eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da bai, eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti ere korri. Eta zeure hunditasuna kantu zaitortzea, bedenkatzea eta goreztea, Jose Santuaren festaburua ospatzen dugun egun honetan. Hau bai gizon zuzena, jangoikoaren ama Virginari zuk zenartzat emanda. Hau bai zerbitzari leial eta zentzuduna, zeure famili santuaren buru ezarria. Aitak bezala zaindu zezan, Espiritu Santuaren egite sortutako zeure seme bakar Jesu Kristo gure jauna.
Honen bitarte zaingeruek zure hunditasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta botereek zure ospe adoratzen. Goiko indar eta serafindoatxuek zuri auspez agur egiten. Postasun bera baititu zerutar guztiak elkartzen. Ona rezazu jauna haien gorezpenekin bat egin ditzagula, guk ere geure kantu hotxak. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau, nire oregarri. Da sinismenate misteri hoha. Sore gloriosa capituera, Doare salvatare senara, Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugu Juan Jose, Eladio Margarita zendian hildako zenide guztiek, eta Jose. Eta hildako geure guraso guztiak. Eta hildako guztiak ere harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengu guztiok betiko bizi eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gortzitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez.
Honen bitarte, zonekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinoa. Atera gaitzazu jauna, gaiz guztietatik, emagozu pakea gurugunotan zura rukiari izker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta ez du aldietan zendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den, zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia. Y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun otoitz. Aldarekoz janari santuaz, haze duzu jauna, zeure kristau familiau. Jose Santuaren festaburua pozik ospatzen dugun egun honetan, zaindu ezazu beti zeure babespean, eta gorde, berarengan zeuk maitasun handiz emandako doaiak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta brinkazitzatela jangoiko alguztedunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, eskerrik asko baitare organiztai eta korokide guztiei, eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu geure zenide Jesusen hiletan. Arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.